Egunon. Egunon, Eneko. Uste nuen nerea izango zinela. Hor duzu nerea. Naiz harritzen. Iratzargailuak jaurretik altxako zen. Badakizueneko mundua bitan banatuta dagoela. Mundua bitan. Bai, iratzargailuak jaurretik esnatzen direnak eta iratzargailua entzunda jeikitzen direnak. Eta zergatik ez, txokolatea gustoko dutenak, txokolatea gorroto dutenak. Bueno, bai, edo eskuak pixa egin baino lehen garbitzen dituztenak edo pixa egin ondoren. Edo izutzean oihu egiten dutenak, edo isitasunari eusten diotenak. Ai! Uste dut, orain badakidala non dagoen nerea. Zer duzu nerea? Trabatu eginda! Agian, Zain bestelako izango? Zirekita, apa. Agian, monstro erraldoi aterako da hortik. Zer dingo ba orduan? Iturginari deitu beharko diogu. Deituko diot. Aizu nerea, zuk mundua bitan banatu beharko bazenu nola ingo zenuke? Erraza? Musikazaleak eta musika gustatzen etzaiena. Edo famatuak direnak eta ez direnak. Listo! Iturgina 10 minutu barru etorriko dela esan dit. Eskerrak, ze niri komunerako goa sartzen zaidanean. Aizue, zergatik dira famatuak futbolariak eta ez iturginak? Euskal galdetu niri. Eta zergatik eramaten dituzu futbolarien kamisetak eta ez iturginenak? Ba, iturginek ez dutelako golik sartzen, horregatik izango da. Ez dute golik sartuko, baina gauzak konpontzen dituzte. Arrazoi duzu. Hemendik aurrera iturgia bezala jantziko naiz. Zuk komuna konpontzea baino errezagoa izango da hori.